Kaixo, kanal hontara iritsi baldin bazea, baino ez baldin badaukazu idearik ere zer dan BTS eta erabat galduta baldin bazaude, lasai, hau da zuretzako bideoa. Oinarrizko informazioa biltzeko bideotxo labur bat prestatu dut, despistatuta dabilen jendea pixka bat kokatzeko. Ongi etorri! BTS edo BTS Hego Koreako musika talde bat da. Hau da, beraien logoa eta hauek dira taldekideak. Kim Namjoon, Kim Seokjin, Min Yoongi, Jang Hoseok, Park Jimin, Kim Taeyeon eta Jang Jungkook. Oain itzengo izuet pixkat bakoitzari buruz. BTS K-pop edo K-pop musika talde bat da. K-pop hori laburdura bat da eta esan nahi du Korean Popular Music. Ez dut gehiago sakonduko hontan, ze aurrerago ere izango dugu honi buruz hitz egiteko aukera. Por cierto, Korea esaten duten bakoitzean, zuek pentsatu Hego Koreari buruz hain naizela, bale? Kontu guzti hontan, Ipar Korea kanpoan gehatzen da. Nazioartean, BTS bezala ezagunagoak baldin badia ere, beraien izena koreeraz Bantan Sonyeondan da. Bulletproof Boy Scouts izango litzateke. Gutxi gora bera, balen aurkako Boy Scoutak edo halako zerbait. Egia da izen kurioso xamarra dala, baina bueno, Euskal Herrin ere badauzkagu musika taldek nahiko izen kuriosokin. Ikusi daun bezala, taldea 7 mutilek osatzen due, eta abestu, rapeatu, dantzatu eta kriston showak montatzen ditue. Nahi baldin badezue irudikatu boy band moduko bat, nere garaiko Backstreet Boys izan litekena edo One Direction adibidez, baino dena askoz ere ekstragoa. Taldea 2013 sortu zen Big Hit izeneko konpainia txiki baten baitan, eta 9 urte hauetako ibilbidean zehar gauza asko publikatu ditue. Esango nuke nazioartean ezagunena edo ezagunenetarikoa dan K-pop taldea dela eta sari asko jaso ditue. Ez naiz zerrendatzen hasiko, ze enuke bukatuko. Beraien abestietan garrantzi handia ematen diete letrei, mezuei. Ia 10 urteko ibilbidea egin due eta letrak irakurriz gero ibilbide hori ere nabaritzen da. Eskola sistemak gazteengan eragiten duen etsipenaz hitz egiten zuten hasieran, geroago nerabe izatetik gazte heldu izatera dagoen saltoaz eta horren gainean eraikitzen diren espektatiba guztiek sortzen duten presioaz ere hitz egiten zuten, norbere burua maitatzeko prozesu zail eta garrantzitsuari buruz ere aitu izan dira, eta osasun mentalari lotutako gaiak ere landu dituzte esperientzia pertsonaletatik abiatuta. Eta horretaz gain, literatura, filosofia edo psikologiako erreferentziak ere lantzen ditue. Beraz, bai, BTSen baitan letrek garrantzia handia daukae. Esan bezala taldea 7 mutilek osatzen dute eta bakoitzak badauka bere izen propioa, bere izen pertsonala, eta horretaz aparte badauka beste izen bat ere. BTSeko kide bezala erabiltzen duen izen artistikoa esango genukeena. Errepaso azkar bat egingo dut bakoitzari buruz pare bat gauza komentatzeko. Lehenengo kidea Kim Namjoon edo RM, 1984an jaioa Hego Korean. Taldeko liderra da. K-popeko taldeetan ohikoa da kideetako bat lider bezala izendatzea. Ingelesez hitz egiten duen taldeko kide bakarra da, eta horregatikan nazioarteko agerraldietan normalen bera izaten da hitz egiten duena. Taldearen barrun bere indargune nagusia rapeatzea eta letrak idaztea da. BTS taldea sortzeko prozesuan bera izan zen lehen pieza, zutabe zentrala. Bigarren kidea Kim Seokjin edo Jin, 1982an jaioa Hego Korean. Adinez taldekide helduena den arren, jokabidez jostariena dela esango nuke, eta taldeari umore puntu ederra ematen dio. Taldearen barrun bere egiteko nagusia abestea da, baina horretaz gain bere itxura ere aipatzekoa dela esango nuke. Hego Koreako edertasun estandarrean oso ondo enkajatzen dulako. Hain zuzen ere, kalen zegola gerturatu zitzaion Big Hit konpainiako kide bat oso guapoa iruditu zitzaiolako, eta konpainiak antolatutako audiziotan parte hartzeko gonbidapena egin zion. Hola iritsi zen musikaren mundura. Hirugarren kidea Min Yoongi edo Suga, 1983an jaioa Hego Korean. BTSetik aparte bakarkako lanak egiten dituenean, August D izena ere erabiltzen du. Bere puntu nabarmenenak rapeatzea eta musika produkzioa dira eta letra desentere idazten ditu. Berez, Big Hit konpainian sartu zanen musika produkzio lanak egiteko izango zala esan zioten, baino azkenen BTSeko kide izaten bukatuzun. Laugarren kidea Jang Hoseok edo J-Hope, 1984an jaioa Hego Korean. Taldearen baitan bere egiteko nabarmenenak rapeatzea eta dantzatzea dira. Taldekide guztik dantzatzen duen arren, eta denek oso ondo egiten duten arren, J-Hope bereziki nabarmentzen da hontan. Hain zuzen ere, dantza izan zen Big Hit konpainian sartzeko bere bidea. Bosgarren kidea Park Jimin edo Jimin, 1985an jaioa Hego Korean.
Taldearen baitan abestu egiten du eta bera ere dantzari nabarmena da. Jiminen kasuan ere dantza izan zen konpainiara iristeko bere bidea. Big Hitera iritsi aurretik dantza garaikidea ikasten zuen eta ikasle nabarmena zen bere departamentuan. Seigarren kidea Kim Tae-han edo B, 1985 jaioa, Hego Korean. Taldearen baitan bere egiteko nabarmenena abestea da. Abesten duten beste kideekin alderatuta biren ahotsa da denen artean sakonena. Kasualitatez iritsi zen BTS-eko kide izatera. Big Hit konpainiaren audizio batetara lagundu zion bere lagun bati eta azkenen bea izan zen aukeratu zutena. Eta zazpigarren kidea Jungkook edo Jungkook, 1987 jaioa, Hego Korean. Taldeko gazteena da eta bere egiteko nabarmenena abestea baldin bada ere, Jungkook ezaguna da oso ona izateagatik alor askotan. Telebistako show bateako audizioa egin zuen eta hartu ez zuten arren, horren ondoren konpainia askotatik eskaintzak iritsi zitzaizkion. Konpainia askoz ere handiagoak egon arren, Jungkookek Big Hit aukeratu zuen, haren bertan zegolako eta asko miresten zulako. Hauxe da BTS, hauek dira taldekideak, baino taldearen argazki oso-osoa izateko zati garrantzitsu bat ere falta zaigu. Zaleak, jarraitzaileak, fandoma esaten zaiona. Kasu honetan, ARMY. K-popean oso ohikoa da talde bakoitzaren jarraitzaileek izen propio bat eukitzea. Ez da K-popean bakarrik gertatzen, hor daude adibidez Belieberrak edo Ituñerrak, baina esango nuke K-popean bereziki nabarmentzen dan zerbait dela. Eta esan bezala, BTS-en kasuan, beraien zaleek duten izena ARMY da, eta taldearen ibilbidean zehar izugarrizko presentzia eta izugarrizko garrantzia izan dute. Baina hontan ere ez dut gehiago sakonduko, ze aurreragoko bideotan hitz egingo dugu ARMYri buruz. Bakitxo, honekin oinarrizko nabintzat badakizue. Oain, aurkezpen hau eta gero nire gomendioa da beraien musika pixka bat kuskusiatzen hastea. Entzun abestiren bat, edo ikusi bideoklip bat, edo dantzan agertzen diran bideoren bat. Denetik egiten due eta seguruna topatuko duzu gustatzen zaizun zerbait. Eta hauxe da dena gaurkoz, eskerrik asko bideo ikusteagatik eta hurrengora arte. Aio! 둘, 셋, 박! 자, 안녕하세요, 방탄소년단입니다! 둘, 셋, 박! 자, 안녕하세요, 방탄소년단입니다! 둘, 셋, 박! 자, 안녕하세요, 방탄소년단입니다!